Antxinati da deke, nik hori entzunean lehenko nien, zuek emozen nioen programan, entzunean hori. Hori dakinek, da izan beteko datu. Hemen harra perfetxuen bezaide ingurudien. Harra perfetxuen, bezaide ez, bezaide baino bera, paseuzan hori katzuen. Baina hori ez da bakarra, hori, honek esan gure dago, hor erretiradia onzan nien. Zatorren, kapitan bat, eta txoferra. Tozen kotxien, beruz, kanpasarretik beruz, harra pesitxuen, da, irua zituen igurixera, itxuri hau santalutzea inguruen, admitzea inguruen, da, eba jartzen zen potruek, bizai. Da hori bakarrik ez, garbitzi zituen bertan, eta sartu dutzen zen ahotek. Ahotek sartu. Hori genak izenek, bazen zangotzut, 16 urtean zero. Da, zan, zien aparrak, karlistak, egebenak. Da bat, eskondu zan, elorrezko neskabataz. Eta geratu zan, bizitzen handen. Ezekoan lagun bapez, zebez, izan, ja jubilauta, bakar-bakarrik ibitzizan. Nik ustot, ara zeukala, konsientzia bat, gero, hori disparate joan ja gero. Eukie bat, konsientzia, zer gotzotet, problema bat, kristona, zebiltzezan beti bakarrik. Da, bizi guztien ebiltzan, denez bazak berren, lagun bapez. Da hori kazioi, nik banak izan, ez da. Da, honen programa baten ikusen nema dengo nien da, hori komentario egin, ez da. Baina hor, zelan da... Bakatu, baina honekin jarraituko du. Esan duzu gero, iguria inguruen lurperatoa biezela? Bai, Santalutzian. Santalutzian da hormitxa, hoxe. Han inguruen da, orduta. Orduta ero lurrien. Da, geixe hori hil zuen hor, bezeiden. Geixe hori. Da hemen, hori jakinea benien, zerak, beste banduak, gure banduak. Izitxuen bi. Beste bi karlistei. Bengantzaz. Izitxuen kanposantuen, aurrien. Ondino horman, dauze metrainak entzun. Izitxuen antxe. Bi zeko zen, detenide dut eta bengantzan izitxuen. Zer ziren, norrezarrak? Ez. Naparrak. Naparra pedai. Naparrak, bai. Naparrak. Da, alegak horretan ez, nune ontzien, kanposantuen enterreta. Enterrez joan elorrean.